Rajoyren gobernuak murrizketak eta erreformak onartzen ditu astero. Bankuen eta gutxi batzuen onerako eta herri honetako langile eta herritarren gehiengoaren kalterako. Egoerari buelta emateko 180 gradutako iraulketa egin behar da. Eta horretarako ezinbestekoa da administrazioek eta sektore publikoak talka plan bat egitea. Honen bidean, 6 neurri zehatz hauek proposatzen ditugu. Lehenengoa, saltzen ari zaizkigun austeritateak, krisi ekonomikoa, denboran luzatu eta beheraldia maigabea dakar. Honen bestez, erreforma fiskal sakona eta bidezkoa egin behar da. Gipuzkoako foru aldundiak egindakoa, Araba, Bizkaia eta Nafarroan egongo balitz, 500.000 euro genituzke modu orekatu eta progresiboan bilduta. Bigarrena, politika fiskalak, denbora behar duela jakinik, presazko neurri hartu behar da. Gaur egun eraikitzen ari diren azpiegitura handien lanen berehalako moratoria. Moratoria horri esker, behar ditugun azpiegituren inguruko eztabaida ireki daiteke. Dirutza ikaragarria proposatu dute Iruña eta Gasteizko gobernuek, gutxienez 500.000 euro. Diru hori beste nonbaiten erabiltzea premiazkoa dela deritzugu. Borondate politikoa edukiz gero, proposatutako bi neurri hauekin 1.000.000 euro baino gehiago lor daitezke. Gastu soziala ziurtatu eta behar handiena duten sektoreak lagunduz. Hirugarrena. Laguntza soziala bermatzea ezin da izan helburu bakarra. Sektore publikoaren, gastu sozialaren eta zerbitzu publikoen aldeko apustu argia egin behar da. Zaintza ekonomia aintzat hartu beharko litzateke. Emakumei lanmerkatuaren ateak irekiaz. Gastu sozialean eta zerbitzu publikoetan inbertitzea, ekonomiaren, jendarte ongizatearen eta bizibaldintza duinen aldeko inbertsioa da. Laugarrena. Baliabideen zati bat, aurrekontuetan beste ekoizpen eredu bat sortzeko erabili beharko litzateke. Elikadura burujabetza ziurtatzeko. Ikerketa, garapen teknologiko eta berrikuntzako proiektuak areagotu eta ehun produktiboa berritu, bir sortu eta dibertsifikatzeko inbertsio funts handia sortu. Funts horren helburua, jendartearen onura, enplegu sorkuntza, ingurumenaren defentsa, energia aurrezpena eta balio erantzi handiko sektoreen sustapena da. Postgarrena. Eredu sozial eta ekonomikoari buruzko benetako eztabaida behar dugu. Eskualdez eskualde, eztabaida egitea proposatzen dugu. Behar duen garapen sozial eta ekonomikoa aztertzeko eta zehazteko. Seigarrena. Bukatzeko, banka nazional eta publiko baten aldeko apustua egiten dugu. Kutxabank privatizatzeko saiakerei aurre eginez. Banka publikoak, sektore estrategikoetara bideratu behar du inbertsioa. Enplegua sortzera eta herritarren gehiengoaren onura bermatzera. Planetaren muga naturalak babestuz, pertsonen beharren arabera ordenatua egon behar du. Argi dago irten bidea badagoela, burujabetza eta eraldaketa soziala.